Abaino besteren bat be fusilatu diabien, ez da, Angulo... Bai, hori izan, bai, nik etxien entzun de, bai, izan, bestoko nien andra bati preguntatzen da, zazten izetez durumoko esala. Baina, claro, ni dudi edekot. Hori bitzi izan, hori izan Angulo horreto jauregi. Hori apusila ben zabien. Bai, fusilat, eta... Bai, nik etxien entzun de, bai. Angulo arrota jauregi, izena ez dakigu, ez da? Javier, enaz, karo, bizi izan, izetez dirun, esan, txale baten bizi izan, da apusila ben zabien. Ez dakit nun, baina... Da gero beste bat, bainoko dau, beren lobiek esazten, derizonea fusilo zabila, baina niri papelak emoztinak Santoñan izala. Asan Manuel Arzumendi enbeita. Bai. Eta hori fusila... Esaten dau beren logoa batek derizonea fusilo zabila, baina... Claro, nik ezenik afirmau... Bentza, gerran hildako direla argi dago. Bai, gerran, bai. Da zan... Han edueko bastante goizene izana, bai. Vale. Beren, lobiek... Bai. Bueno. Da gero beste bape badau, zuke beste gonien berbetan gabizela, gazteleko bat zelan preso eta tren bat deskarrile... Bai. Bai, Itzaga Etxebarria, bai. Nik pereiko lehi dute, notesiz lleva... Hori hile egin zan, zan da Sevilla inguruen eskargamentu batean. Bai. Hori karri zan baten, artikolo baten, pereiko baten. Bai.